Ongi etorri EASO Politeknikoko goi mailako fabrikazio mekanikoko diseinua ziklora. Ziklonek lan hauetarako gaituko zaitu. Fabrikazio mekanikoko produktuak diseinatzeko. Fabrikazio mekanikoko produktuak automatizatzeko. Fabrikazio mekanikoko produktuen dokumentazio teknikoa prestatzeko. Txapa prozesatzeko tresnak diseinatzeko. Galdaketa prozesurako moldeak eta ereduak diseinatzeko. Polimeroak transformatzeko moldeak eta tresneria diseinatzeko. Erronka bidezko metodologia kolaboratiboetan aitzindari gara eta eskarmentu handiko irakasle talde finkoa daukagu. Zikloan irakasten diren edukiak praktikoak dira, baina badute euren ezinbesteko osagai teorikoa ere. Diseinuak egiteko, planoak marrazten ikasiko duzu. Horretarako, marrazketa teknikoa ikasiko duzu. Tailerreko makinak erabiltzen ikasiko duzu. Makinen sistema auxiliarrak diseinatzen ikasiko duzu. Gero, bigarren urtean, hondarrezko molde eta ereduak, molde egonkorrak eta txaparako trokelak diseinatzen ikasiko duzu. Ziklo honetan laneratzea oso altua da. Praktikak edo prestakuntza duala egin duzun enpresan lanean geratzeko aukera handia izango duzu. Zikloa amaituta, zure ikasketekin jarraitu nahi baduzu, beste goi mailako ziklo bat egin dezakezu hala nola, fabrikazio mekanikoko ekoizpenaren programazioko zikloa gure ikastetxean bertan, edo unibertsitatera joan ikasketa teknikoekin jarraituz. Ziklo hau oso egokia da marrazketa teknikoa, CAD programak eta sistema teknologikoen azterketa eta diseinua gustuko duten pertsonentzat. Dokumentazioa kudeatzeko gaitasuna, eta prozesu eta produktu berriak asmatzeko eta hoien dokumentazioa prestatzeko ahalmena eta zaletasuna behar izaten da. Anima zaitez!